Voy a explicar un poco las razones de juntarnos hoy, el objetivo. Lo explico en euskera, Eñaut luego lo explica en castellano, intentando hacerlo lo más rápido posible. Yo creo que explicar las razones y luego yo creo que a poco interés que tengamos en cómo están las cosas en el mundo, la preocupación de lo que está sufriendo el pueblo de Cuba pues es evidente, ¿no? Entonces, pues eso, primero lo explico en euskera y luego Eñaut en castellano. Bueno, ba hori, eskerrik asko denoi etortzeagatik, hemen ekimen bat daukagu eskuetan, Legazpitik sortua, eta gainera, jende desberdin bat, elkartu gea pixkat, daukagun, larritasuna mahai gainean jartzeko, ez? Hemen egoera zail bat ikusten dugu, eta Legazpitik ekimen bat sortu nahi da, eman argia Kubari, Eta, honen, nik uste dut arrazoi desberdinak daude Legazpin egiteko, beste gauzen artean, hemen, joera oso positiboa ikusten dugu, jendea gauza asko egiten ditu, ekimen asko dago eta horri jarraipena eman behar zaio, eta horri, asko txalotzen dugu, Baina horrekin batera ere, fokoa kasu honetan, planteatzen dugu Kubarekin, jartzea, ez? Kubak 60 urte baino gehiago daramazki blokeatuta, sufrimendu egoera batean, baino ikusten da orain, asko areagotzen ari dala hango sufrikarioa, ez? Eta esan beharrik ez dago, zer izango zan, bilera hau elektrizitaterik gabe egitea ordu honetan, zein izango zan, edozein gauza normal hemen egiten dugula, egiten dugu, baina Kuban orain hori ez dago bermatuta, eta gainera geroz eta okerrago da egoera, ez? Jaso dira materiala, jaso da janaria, jaso dira gauza asko bialdu direnak, eta horrekin ere, elkarte desberdinak, sindikatu desberdinak, asoziazio desberdinak egin dute, eta hori, jarraipen edukiko du, eta horrekin jarraitu, beharko da. Baina bai kasu honetan gure helburua zan, ume eta nerabeekin kokatu gure ardura nagusiena, ez? Ospital batek argia ez baldin badu ordu pilo batetan, hor erabakiak hartzen dira, ez? Oso erabaki gogorrak. Zeinek du lehentasuna, zeinek ez du. Oso gogorra egiten zaigu, buelta batzuk eman genizkion nola lagundu, egoera horretan, gure ekarpena egin, eta Euskadi Kubarekin jarri ginen harremanetan, eta kasu horretan, komentatu ziguten, kanpaina bat dagoela, William Soler ospitala dago Habanan, hor 160, mila ume artatzen dituzte urtero, eta, guk, han, bueno, larritasun, erabateko larritasun egoera batean daude, eta hor, elektrifikazioa bultzatzen ari da ospital horretakoa. Fase desberdinetan egiten ari dira, orain badago ja lehenengo fasea egin dute, baina, dirua behar da, horretan jarraitzeko, eta, hori umeetan nerabea jarrita eta osasun publikoa ere jarrita, hori da ekimen honen helburua, ez? Eman argia Kubari, Legazpitik. Helburu desberdina dauzka kanpaina honek, baita ere Kubako herriari elkartasuna azaltzea. Sufritzen ari dira, egunerokotasun oso gogorra dute, baina behintzat, hemen, munduko beste punta batetik ere, presente ditugu eta beraiekin ere nahi dugu egon eta lagundu ahal dan guztia, ez? Esan dan bezala, ospital honekin, bat egin eta bermatu han, egoera duin batean egingo dutela beraien lana, eta hori, horixe nahi dugu azaldu, eta, ekimen honek, data bat du bukaera bezala, uztailaren 25a, Porque gero ekimen gehiago egongo dira, eta guzti hori ziurrenik, baino ekimen honek, hori, tarte hori du, eta hemen argi esan behar dugu, nahi dugu zuen hemen etorri zaten askon, eta beste batzuk ez direla etorri, baina egongo diren, laguntza, babesa, eta esan behar da, dirua behar da. Horrela esan da, Elkartasuna ondo dago, guk elkartasun guztia bidaltzen dugu, Baina, bueno, esplikatuko dugu gero pixka gehiago, baina fokoa nahi dugu jarri, ba, ea zenbat diru bideratu dezakegun Euskadikoaren bitartez egingo genduke, gero detaile gehiotara sartuko gea, eta hemen esan dezakezute nahi duzuten guztia, baina hori da laster batean esplikatuta, ba, gure kanpainaren helburua. Cualquiera que haya mirado hace poco las noticias de lo que está pasando en el mundo habrá visto que aparte en muchos otros sitios del mundo, bueno, Cuba también está viviendo una situación muy cruda, lleva 60 años de bloqueo y ahora se ha recrudecido la situación aún más. Bueno, visto eso, nos hemos juntado varias personas de Legazpi que participamos en diferentes asociaciones, sindicatos y demás, y bueno, vimos o empezamos a pensar qué podíamos organizar desde Legazpi para poder ayudar al pueblo cubano. Se han organizado recogidas de diferentes materiales, de dinero, con dinámicas nacionales, más locales y demás, pero bueno, veíamos que era una buena oportunidad de juntarnos e intentar organizar algo a nivel de pueblo para poder ayudarles. A la hora de, bueno, valorar posibles cosas para hacer o cómo ayudar, vimos que una de las opciones era ayudar en la electrificación del hospital William Soler de La Habana. Es un hospital pediátrico que acoge 160.000 niños al año Y bueno, una de las cosas que más falta es energía en Cuba. En un hospital es un bien más que necesario. Al final, en momentos en el que falta energía, son vidas los que están en riesgo. Entonces, viendo que era una buena oportunidad de poder mejorar la situación de los niños y adolescentes de Cuba con una pequeña ayuda que pudiésemos dar, decidimos contactar con la Asociación Euskadi Cuba y mediante ellos poner en marcha esta dinámica, que consistirá en, uno, socializar un poco la situación que está pasando Cuba en Legazpi y dos, organizar la solidaridad mediante una recogida de dinero para poder electrificar el hospital William Soler. Entonces, la idea es que participemos la mayoría de asociaciones e individuos posibles que nos encontremos en Legazpi y organizar mediante diferentes formas que luego iremos hablando, una recogida de dinero para poder electrificar el hospital. La dinámica que proponemos tiene fecha de límite, que proponemos que sea el 25 de julio, para montar una pequeña campaña que pueda ir creciendo y luego ya, dar pie a diferentes iniciativas y demás que también seguro que van surgiendo.